Oso interesgarriak eta oso egokiak iruditu zaizkit ponentziak eta orokorrean hitzartzeak, eta nik uste gauza asko esan izan direla, baina nik uste gako batzuk eman izan direla, aldi berean. Eta bada, ze garrantzitsua den elkarbizitzarako eta konponbiderako gatazka baten ondorioak gainditzea, konpontzea, eta gurera ekarrita zalantzarik gabe horiek dira batetik biktimak, biktima guztien aitortza eta sufrimendu guztien trataera berdina, eta bestetik presoak, eta presoen kasuan etxeratzeko bide hori, eta nik uste azpimarratu egin dela zailtasun handiena momentu honetan horretarako badela excepzionalidadea, lege excepzionala eta neurri excepzionalak. Eta niri behintzat oso garrantzitsua iruditu zait beste gako bat izan da borondate politikoarena, zentzu horretan ze garrantzia duen borondate politikoa gobernuna instituzional arduradun politikoena edo ze garrantzia duen ere erantzunkizun edo borontate eza, eta zentzu horretan uste dut jarraitu bat dugula bultzatzen borontate eza borontatea bilakatzeko, eta nik uste azpimarratuko nukela ere beste faktore bat aipatu izan dena, eta izan da denbora faktorea, ezin da hau gehiago luzatu, zuek esaten duzuen moduan, luzatzeak ekartzen duelako enkistatzea, eta enkistatzeak ekartzen duelako zalantzarik gabe kalte, bai elkarbizitzarako, bai konponbiderako.